Lehenengo modalitateari buruz, gehienezko kreditua gehienezko kreditua 45.000 eurokoa izango da, eta udalerrian helbide soziala edo egoitza iraunkorra duten elkarteentzat izango da. Helburua Getxon elkarteen sarea bultzatzea eta mantentzea da, eta modalitate honetan eguneroko funtzionamentua jarduera sartzen dira, hau da, mantendua, formakuntzarako materiala lantzea, eta bar. Hemen agerian geratzen da, udalerrian elkartei eman nahi diegun bultzada.